Ondo merezitako saria zalantzari gabe. Palmares aipatzeak luze joko deiake, baina esan ziklokrosean bezala errepidean, Euskal Herrian eta Estatuan punta-puntan dabilela, Estatuko txapelketa irabazi ere badu ziklokrosean, eta zein goian dabilen ikusteko munduko kopan parte hartzen izango da datorren astean Belgikan. Eta aurten elite mailan ja parte hartzen du, lehenengo urtea du. Eta berriro ere Gipuzkoa eta Euskal Herriko txapelketak irabazi ditu, bigarren handitu da Estatu mailan eta 8. munduko kopan. Esan dugu, gure artean onena bera dugu, zalantzari gabe emaitza hauen arabera eta mundu mailan ere punta-puntan nahi. Txalo bero bat eskatu behuzue, bera animatzeko eta dano bizkat beroan sartzeko. Irene Camino zentzua.